παραγραφώ εδώ, ιδέα ο Σαγιαγόρτη, αλλά μη δάσκερα μοτά, γραφικό ή τα ακουστικό. Μα ιδάσκερα οριέν, εραδινιά εσβερδινιά τα όσο. Μπάτα, ακουστικόα, ινδίχνενα, ετα περσόλα γερενά, κομμούνιτατε αρεκίν λοτούτα δαγώ, ετα κομμούνιτατε νάγι αρεκίν λοτούτα δαγώ. Bestea, grafikoa, idazkera grafikoa, zibilizatuena, bueno, zibilizatu bat garen neurrian, botere nahiarekin lotuta dago. Idazkera bakoitza gizon emakumeen pasio ezberdinak lantzen eta eratzen ditu. Idazkera akustikoak komunitatearen pasioak, elkartasuna, berdintasuna, jabetza eta askatasun kolektiboa. Idazkera grafikoak ordez boterearen pasioak, askatasuna, hierarkia, individualismo, jabetza pribatua. Idazkera akustikoa nolabait jendarte horizontala sortzen du akustikoak. Idazkera grafikoak lotuta dago jendarte vertikalean. Gizarte ororen bipoloak, boterea eta komunitatea. Idazkera bakoitza bere jendarte eredua sortzen du. Bata, sortzen du. Eredu bikoitz horrek gure pasioen bikositasuna, boterea eta komunitatea, askatasuna eta alkartasuna, individua eta taldea eratzen dute. Horren arabera, jaiaren bidez komunitatearen eredua gauzatu eta ari dagokion pasioa eratu eta garatuko dira. Orain, aztertuko ditugu, jaiaren protagonista, bakoitza. Hau, indigenen jaiarekin konparatuta ala ere, gureak ezberdintasun batzuk ditu. Aurrak dira eta ez helduak jaiaren protagonista. Edo, hobeto esan da, helduak aur bihurtu behar dira jai horren protagonistak izatea. Komunitatearen ikuspegitik, aurrak gara guztien. Hau da, ez dakigu idazten. Horregatik, jaian parte hartu nahi duten helduek sartu baino lehen ezinbesteko baldintza bete behar dute. Jakintzuk eta eskarmentuak handikoak dira. Iraultza luze batek emandako eskarmentua. Baina jakinduria eta esperientzia iraultzaile hori idazkera grafikoaren bidez garatu, bildu eta gorde dute. Horrek izan nahi du, esperientzia hori boterearen lerro nagusien arabera egituratu dutela. Eta lehen ikusi dugunez, egituratze hori komunitatearen faltsutze eta ordezte baten bitartez egiten da. Gure asmo eta amets iraultzaileak berridaztera goaz euskaldun non festara. Horregatik, esperientzia hori egituratu duten liburuak ere oso sakratuak, oso iraultzaileak izan arren kanpoan geratuko dira. Eta liburuarekin batera ere, haiei loturiko uniforme politiko eta erlijiosoa. Nolabait, hori esan nahi dut. Hau bihurtu behar dugu nolabait jaian zartzeko. Eta horretarako liburuak, osea, boterearen eremuari dagokion guztiak kanpoan, atarian utziko ditugu. Gero jaia bukatuta gero hartuko ditugu uniformeak, liburuak eta dena. Pero agian jaia egin ondoren, igual uniformeak ez du xamarrak aurkituko ditugu eta liburuak, dogmatiko xamarrak edo zinko xamarrak. Payasoa,
Paiazoak, hori importantea da, paiazoak aurre historia kontatzen dakitenak dira. Paiazoak, noski, ez da soilik sudurrean pompon gorri hori daramona. Ipuingilea, musikaria, antzerkilaria, poeta, zinegilea, titiriteroa eta bertsolaria jakina, paiazoen taldea osatzen dute. Hitz batean, istorio eder bat sortzeko beharrezkoak diren artista guztiak. Bakarri soberan daude talde hortan, gure hartan gehiago orain, gehiago zabaltzen ari diren literatoak, hau da, liburuen idolatrak edo artistarena egitea gogoko dutena. Paiazoen taldeari dagokio jai horren esan nahia arsatzen. Hori egin behar. Libururi gabe, kontakizun, kanta eta berson bidez baizik. Paiazoek bersolariek bezala, libururik ez izateaz gain tradizio finkorik ere ez dute. Euskaldunon komunitatea gauzatzeko bide berriak atmatzera behartuta daude. Baina, paiazoak kontatzen dutena ez da garrantzitsuena. Horregatik, jaia antolatzen duten artisten kalitatea ez da erabaki garriena. Jaiaren eragina eta almena jaia ospatzean bertan dago. Izan ere, jai hori performatiboa da. Hau da, azaltzen dutena, gauzatu ere gauzatzen dute. Adibidez, mezaren adibidea ezagutzen ditugu. Mezaren azken meza, listagoen meza, azken afariaren memorian egiten da eta azken afariaren esan nahia azaltzen da. Baina aldiberean, irudikatzen dena gauzatzen da. Ogia eta ardoa jainkoren korpuz eta odol bilakatzen da. Hori da performatiboa da. Irudikatzen dena gauzatu ere gauzatzen da. Espaldunon jaian ere, irudikatzen dena gauzatzen da. Azaltzen eta irudikatzen dena gorpuzten da. Baina, kasu honetan mezan ez bezala, inolako iruzurrik gara. Izan ere, jai horretan irakusten eta ikasten da, nola zaindu gure mintzoa. Erakusten eta ikasten da, nola sortu eta eratuten gure komunitatea. Eta jai horren bidez, idazkera akustikoaren ahalmena ezaria euskaldunon komunitatean gorpuztuko da. Jaiaren egoa, hemen agertzen da txoriaren egoa. Jaiaren egoak bi ego dira, itxarmena eta etorkinen arrela. Itxarmena, euskaldunon jaia itxarmenaren jaia da. Jai horren partaidea euskera eta euskaldunon komunitatea bat bestu eta defendatzeko hitza ematen dute. Euskera eta euskaldunon komunitatearen gatik, bizitza ematea itzartzen dela esango banu. Lirikoeria edo heroikoeria dirudien arren, ez litzateke gehiagikeria. Baina kontuan hartu behar dugu eta hortxe dago koska, bizitza emateko bi era daudela. Botere eta komunitatearen era eta ezberdinak. Zein da paiazoek eskatzen duten engaiamendua, zein da bizitza emateko modua. Jai hori behin eta berriro egitea eta ospatzea besterik ez. Hori da paiazoak eskatzen duten engaiamendua edo konpromisoa edo itxarmena. Jaiaren itxarmena honela adierazi liteke. Behin azizkero,
euskaldunon jaiak behin eta berriro errepikatuko dugu 11 euskaldun dauden bitartean errepikatuko da 11 euskaldun dauden bitartean 11 hemen eta 11 Amerika indefinidoa. Horregatik, paiazoen azken aburra eta agindua hau da, urrengo arte. Komunitatearen eremuan borrokatzea jaia antolatzea da. Eta bizitzea ematea jaia ospatzea. Hala bada, euskera eta euskaldunon komunitatearekiko engaiamendua funtzean euskaldunon jaiarekin konprometitzea. Jarrera hori guztiz koherentea da. Botere politikoaren gune sortzailea, esan dudanez, lana da. Eta lanaren inguruan, jaraitza pribatuan eta pribatuaren eta borrokarikoaren bidez, komunitate vertikala sortzen eta garatzen da. Komunitatearen gune sortzailea ordea jaia da. Eta jaiaren inguruan berdintasuna eta elkartasuna piztuz eta bultzatuz komunitate horizontala sortzen eta garatzen da. Estatuak lanaren disiplina behar du irauteko. Komunitatea ordea jaiaren berotasuna eta alaitasuna. Jaiaren inguruan komunitatearen pasio alaia elkartasunaren eta berdintasunaren pasioa eratu eta garatuko dira. Hori da, eta etorkinen arrela. Euskaldunon jaia itxarunenaren jaia da, baita etorkinen ongi etorriarena ere. Etorkinak gure atean ditugu. Arrera eman behar diegu egin ezean, gure biziraupena ariz, euskaldunon biziraupena kolokan egon beritzateke eta. Etorkinen arrera jaiaren eta aurren bidez egingo da. Eta, bueno, eta estatuaren ere muan, erakunde eta programa beten bidez. Eta helduen bitartez, baino jaiaren ere muan, komunitatearen ere muan, hobeto esan da, jaiaren eta aurren. Ongi etorria ematen zaie etorkina jaiaren eta aurren bidez. Bide horretatik Euskal Herria ijitoen eta etorkinen aberri herria bilakatuko da. Bide horretatik jaiez jai euskaldunon komunitatea etorkinen aberri komunitate bilakatuko da. Eta ja, jaiaren bi egoak. Nola baita, euskaldunon komunitatearen biegoak itxarmena, euskarekiko itxarmena eta etorkinen arrera. Aipatu ondoren, nola baita jaiaren ezaugarri batzuk, nola baita lurrean kokatzeko. Ja, dira datu batzuk irudikatzeko edo imaginatzeko nolakoa izan diteke jai hori. Eta hasiko gara diruarekin. Hipotekaren diru publikorik ez autofinantziazioa. Hori diruaren kontua. Eta bigarrena, euskaldunon jai hori ez da espektakulo bat. Hau oso importantea da. Estatuaren eta nazioaren jaia zenbat zare. Beste